Eta gero gerra ostean kartilea eta razionamientu eta horre gauzak bere egon ziren. Gero razionamentu be, epinke ben, taberna bakotxa, errezen dauen taberna bakotxak, honen beste fulano eta bengano eta besti honen beste, eta besti. Eta zer iten zen duen, astean joaten zinean generoa batzen edo zelan izetetzen? Generoa batzen, hilean baten. Hilean baten. Hori joa, azukerie, lentegi eta jakin bezkazik gerra eurrien. Claro, hemen hori esan soloa batzen eta. Orduan garbantzue, lentegie, arroz, bueno, horai jateko klase guztiak gurien errezinoa bakotxari. Daku bederatzi lagun bat eginen etzien, da bederatzi errezino, bederatzi libra edo bederatzi bakotxako. Bai.